Haurrak otoitza egin beharra aldu. Horretarako gai alda? Beira, denok dakigu gure katekesira etortzen diren haurren errealitatea. Eta geure buruari galdetu diezaiokegu. Nola egon daitezke isilik eta isilik oratorio batean, entretenitzeko ezer gabe? Ez da posible. Gaur egungo haurrek estimuluak eta estimuluak behar dituzte. Garrantzitsua da, gakoa, aurrean dugun errealitatea maitatzea. Gustatzen zaigun guztiarekin eta hainbeste gustatzen ez zaigunarekin. Errealitatea maitatzea, jainkoak gure ardurapean jarri dituenak maitatzea da. Eta hemendik aurrera jardun dezagun. Beraz, oso importantea da, ezagutu errealitatea, maitatu eta zerbitzatu. Baina goazen puntu honetara, begira, haurrek jainkoarekin erlazionatzeko, misterioan murgiltzeko gaitasun handia dute, izugarri. Hoiek ez dira gure hitzak. Biblia da bere 8. salmoan esaten diguna. Umetxoen ahotik atera duzu jauna, gorespenik onena. Eta hori gure oratorioetan egiaztatu dugu. Haurrek ez dute aurreiritzirik. Bilaketa desio naturala dute. Jainkoaren maitasuna sentitzeko. Eta horrek izugarri erakartzen ditu. Eta orduan, maisua ikasle bihurtzen da, eta ikaslea maisua. Begira, adibide bat elkarbanatuko dugu, Patxirekin. Beitu, egun batean aurrekin hizketa nahi ginean nola agertuko zitzaion Mariak, zea aingeruak Mariari, eta komentatu gendun. Zorionez, bai esan zion aingeruri Mariak. Bestela gabonak ez lirateke egongo. Gogoeta hori sinplea dirudi, lehen begiratuan, edo agian ez digu arreta handirik erakarriko. Libruan biltzen da, teologo batzuk tratatu osoa dutela gai honei buruz. Beste egun batian, beste adibide bat jarriko izuetet, hizketan eginen zer eskatu behartzaio Jesuseri, gauza nola komentatu, eta umetxo bat hasi zan, ni eskatuko jo gaur errealak irabaztea. Beste batek komentatu zuen, ni pelota zalea naiz eta esango jo eta gaur honek irabaziko du. Orduan, bostu intzien mutil batek eta esan zuen, aitzue, Jesusei oinarri batekin eskatu behar zaizkio gauzak. Nire amaren ogitartekoak bezala. Pedagogia garrantzitsua alda metodo honen aplikazioan? Manejo pedagogiko pixkat garrantzitsua da metodo hau bururatzerakoan, baina hala ere uste dugu garrantzitsua dela pedagogiak dituen mugen eta haurren otoitz doainen arteko oreka mantentzea. Eta orain, galdera bat. Benetan uzten aldiegu haurrei jainkoarekin erlazionatzen? Eman diezaiogun aukera. Hau da, katekista baten zeregin nagusietako bat. Eta horretarako, haurraren tenplu sakratua nolakoa den ikusiko dugu. Ikus dezagun zeintzuk diren tenplu sakratuan bizi diren ezaugarri potentzial hoiek. Isiltasuna, entzumena, esango diguzu, ezinezkoa, baina praktikarekin dena lortzen den bezala da. Ausartu egin behartzera. Haurrak isiltasunean eta otoitzean hasten dira. Pixkanaka trebetasuna hartzen dute eta horrela zenbait ohitura betirako hartuko dituzte. Isilik egoten dakien haurrak gaitasun berriak eskuratzen ditu. Konzentrazioa, gaitasuna hobetzen du. Irakurtzeko gogoa, hiztegia handitzen du. Lekuilerrek esan digu, harreman bat dagoela isiltasunaren
eta horraren obedientziarako gaitasunaren artean. Eta Pitagorasek gaineratzen du. Isiltasuna jakinduriaren tenplua lehen harria dela. Gure kasuan, otoitzesko isiltasuna ez da abstraktua, jaingoikoarekiko harremanena. Isiltasunak entzuteko aukera ematen digu. Jainkoak gure bihotzetara hitz egiten duenaren prest egoteko. Irudimena, otoitza kontemplatibo sorkuntza. Badakigu aurrek gainezka duten irudimen handia dutela. Aprobetxatuko dugu, gure eremura eramateko. Bibliako pasarte bat azalduko dugu. Irudimenaren 5 zentzumenak erabiliz. San Ignaziok gogo jardunetan zioen bezala. Pasartearen barruan sartuko gara. Gertatzen ari dana gure aurrean balego bezala. Zer egiten duten, zer esaten duten, entzun eta gertatzen den ikusi, Jesusen pertsonaz gozatuz. Horregatik oso gomengarria da aurra ahozko transmisioaren bidez sartzea kontakizun handietan. Ikus entzunezko bitartekoen bidez baino lehen. Hau da, minimalismo digitala. Ikaskuntza barrutik jaiotzen da eta Sokratesen arabera badakigu, barrutik ateratzean datzala, kanpotik sartzea baino. Ohiturak, konstantzia eta erregulartasun mekanismo oso garrantzitsua eskaintzen dute. Segurtasuna ematen dute. Une oro, zer egin behar duten jakiteak, lasaitasuna eta bakea ematen die. Pertsona oinarritua sortaratzen dituzte, barne eskema gisa balio dute. Bere burua hobeto antolatzeko aukera ematen du. Ingurune katekitikoa hobetzen du eta familia, klasea. Logika. Askotan aurrek harrituta uzten gaituzte logika ezin hobea, garbia eta ederki planteatutako arrazoi bideekin. Entzun ditzagun. Memoria, tresna balioetsuenetako bat da ikasteko. Hari esker, guri oroitzapenak gordetzeko gai baikara. Zerbait berria memorizatzeko garaian jarraibide batzuk hartu behar dira kontuan. Bat, errutinak, beti orden beren jarduera, bakoitzaren ondoren zer datorren jakiteko aukera ematen du. Bigarrena, errepikapena, jarduera bat, poema bat, esaldi bat, errepikatzea, hobetu ikasten da behin bakarrik egiten denean baino. Arrazoitzea. Gure gizarte digitalean funtsezkoa da aurren pentsamenduaren garapena sustatzea. Arrazoitzeko eta erabaki independenteak hartzeko gai diren helduak izan daitezen. Arrazoi bideak memoriarekin eta logikarekin lotura estua du. Hirurak erabiltzen ditugu. Transzendentzia. Aztarnau guztio daramagu gure izatearen sakonean eta batez ere aurrek. Guztiok guraso gisa, katekista gisa, esperientzia dugu. Oratorioan espazio bat sortzen da, umeak bere izate transzendentea ager dezan klima. Elizaren historiari erreparatzen badiozu, gaiztasun transzendente hori aurrei buruz hitz egiten diguten Bibliako pasarte desberdinetan agertzen zaigu.